Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, astea aurrera doa, hilabete aurrera doa, eta urtea ere bai, egunon, ekipo. Egunon Inigo, hotz egiten du gaur. Egiago jori, egunon guztioi, edo beto esan da, egunotz guztioi. Hotz edo bero sentitzea oso subjetiboa da, baina nahi baduzue, ona hemen bero pixka bat. Hotza edo beroa ez da subjetiboa Inigo. Neurtu egin daiteke. Mila zazpireun eta bateko gaurko egunez jaio zen Uppsalan Anders Celsius, suediar fisikari eta astronomoa. Celsiusek 1752 urtean termometro eskala 100 asmatu zuen. 0 graduetan ezarri zuen uraren izozte puntua eta 100 graduetan irakitze puntua. Bere ekarpen zientifikoen artean aurora borealei buruzko ikerketak ere badaude. Ta adibidez 1726an Laponiara joan zen espedizio batekin lurraren meridiano arku bat neurtzera. Aurora borealak, Laponia, ikusten Inigo, Celsiusek bazekien zerbait hotzari buruz, eta neurtu daiteke. Lasai, lasai, zer behar dezu pixka bat berotzeko? Ba, ez dakit, erdialdeko Amerikako Pazifikoko kostaldeko ondartza batean etxanda egotea polita litzateke, ez? Ba, guazen El Salvadorera, 1975ean hiltzen Los Planes de Renderosen Salarrue artista Salvador Tarra. Salvador Salazar Arrue edo Salarrue Latinoamerikako narratiba berriaren aitzindarietako bat bezala hartzen dugu. Eta askok ez dakiten arren, Salarrue Bilbon jaiotako Alejandro de Arrue y Jiménez ezitzaile euskaldun baten biloba da. Donde canta el río al fluir, nació un poeta que supo escuchar las voces del campo y su soñar. Con su pluma dibujó el sol y en su lienzo la magia creció. Contó las historias del pueblo fiel, de su espíritu, su alma y su piel. Salarrue, guardián del saber, voz del campesino al anochecer. Y en tus cuentos vive el amanecer, eres raíz, memoria y... Salarrueren ipuinek berotzen laguntzeko balio dute, ezta? Bai, baino niri berotzeko eskuak suaren ondoan jartzea gustatzen zait. Ez da txarra, baina zure lanaren arabera agian ezin izango duzu egin, ez? Ba, adibidez, gitarrista bazara ze? Bueno, orduan gitarra sutan jarriko nuke. Eta zinateke lehenengoa izango gainera. 1952an jaio zen Seattleen Jimi Hendrix handia. Rock musikaren historiako gitarra elektriko jotzaile handiena dela konsideratzen da. Eta 20. mendeko musikari garrantzitsuenetarikoa. Hendrixek kontzertu batean bere Fender Stratocaster gitarra sutan jartzen duen eszena rock and rolleko irudi ikonoenetarikoa dat. Eta gero askok kopiatu dutena pixka bat kutresiago. Hanging out of my bed, you messing with my life, so I bought my lead. Even messing with my children, and you're screaming at my wife. Get off of my bed, if you wanna get out of here alive. Freedom, that's what I want. Hitch, ni, san, si, gun, rock, sich, hatch, Q, you.
Ze gertatzen zaizu? A ber, ariketa fisikoak berotzen ere laguntzen du, ezta? Adibidez, arte martzialak? Ondo ekarria nire erensuge txikia. 1940an jaio zen San Franciscoko Chinatownen Bruce Lee borroka arteetako maixua. Bere filmek, elkarrizketek eta batez ere bere karismak eta eraginak arte martzialen zaletasuna piztu eta zabaldu zuten mundu osoan jarraitzaile ugari sortuz. Badakizu Bruce Lee lenguzu euskaldun bat zuela. Zein? Chaco Lee. Beguan bazka eta lo eginean zure bidean jinkuaren zerka hori zelaguno Aizue eta poesia. Poesiak garaizaietan jendeari berotasuna ekartzeko ere balio dezake, ez? Duzu uste? Eta are gaiago, poema hori Gloria Fuertesek idatzia bada. 1988an hiltzen Gloria Fuertes poeta ezaguna. Gloria Fuertesek autodidaktatzat eta poetikoki eskolatu gabekotzat zeukan bere burua alere kritikariek 1950ko belaunaldiarekin eta postismo mugimenduarekin lotu izan dute. Haur literaturarekin beti lotuta egon arren, poesia lanetan batez ere emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna, bakezaletasuna eta ingurumena jorratu zituen. Eta beti aldarrikatu zuen bizitza mugan bizitzea, gauza askoren mugan. Estaba al borde de la tuberculosis, al borde de la cárcel, al borde de la amistad, al borde del arte, al borde del suicidio, al borde de la misericordia, al borde de la envidia, al borde de la fama, al borde del amor, al borde de la playa, y poco a poco me fue dando sueño. Ederra Gloria Fuertesen poema hau. Aizu, eta ez alduzu inoiz berotasunik sentitzen musika tresna batzuk entzutean? Jo, ez daki saxofoia edo klarinetea adibidez. Batez ere ondo interpretatzen denean, mai. 1995 jaio zen Baionan Michel Portal kompositore eta musikaria. Michel Portal Europako jazz modernoaren garaitzaien artean egonik kontinenteko jazz musikaririk garrantzitsuenetakotzat jotzen da, hala ere bere burua musika mota zehatz batean mugatzea ez du gustuko. Bere musika improvisazio, asmamen eta fantasia geldiezinaren kontzeptu batetik garatzen da, aurreiritzizko araurik gabe. Jazza berarentzat estilo bat besterik ez da, beste batzuen artean, bere helburua musika beharrasmatzea da. Estaba al borde de la
badirudi azkenean goizeko hotza kentzen ari garela. Zeintzuk dira gaurko gonbidatuak? Dakizuenez, Kobazuluetako temperatura konstantea izan ohi da. Beraz, Amaia Goilar espeolobiologoarekin hitz egingo dugu. Mendukilo Kobazulari buruz gehiago jakiteko duela gutxi sari bat irabazi baitu. Eta una Ilordi Hidalgok domotizazioaz hitz egingo digu. Eta badabide bat proiektua ezagutuko dugu. Gipuzkoako gaztei, beraien zailtasunei, pertsonalak, sozialak, familikoak, lanekoak edo ikasketetakoak eta bar, aurre egiten doan eta modu anonimoan laguntzeko zerbitzua. Eta Eneko Iturbek albiste bitxien zerrenda osatuko digu. Kafe on batek ere berotzen laguntzen du. Kafe makina martxan jarriko dugu. Aurrera sintonia. Poesia, Pazifiko kondartzak, mariatxiak edo zutan dauden gitarrak. Presta zaitez termometroak lehertzeko. Egunon bihotz bero horiek azaroak 27 ditu gaur eta osteguna da ongietorri guztioi bigarren kafera naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok mai Gorostiaga pozo egunon. It's something go Roxy's got you do. Egunon. Gure txakoli. Eta zuekin entzuleok Goiuri Ezeizarandia egunon. Nik ez dakit zer gosaltzen duzuen ostegunetan. Egunon. Ez dakit zer gertatzen den ostegunetan. Egunon. Izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1068 garrena du, azaroak 27 goizak 10:20 minutu gu 3 urrengo 2 orduetan zuekin bat, egiteko asmotan, ongi etorri naiz irratean zarete. Bigarren kafean. Amestu dudana, lortu gabeko beste helburu random bat. Kosaldu artean pentsatu dut esan nahian, ea ni naizen ala mundu aurrera zoana. Ni nahi dut altu egan egin, baina enaiz inoiz ateratzen. Gelati borroka kondotatu erromen dira ametsak ere bai. Txantxangorria naiz, gelako zapaian. Oh, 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 oh. Beleren itakasutan ari gara entzuten, bere lan berritik, muturrez zerura lanetik, eta datorren astean, Lider Nando gurean izango da. Gure elkarrizketa akustikoan diskotzarrau, orkestu eta defendatzeko, oso formato akustikoan, beste modu bat erantzungo ditugu, askotan aipatzen du nik kantua dagoenean, kantuak formato orori heltzen diola, eta hemen kantuak badaude. Zilborreko zuloa, tarantzunak eskatzen hau, nire kezka beti dialako, baina nora egongo naiz ongi, tazuta bera mundu hau balin badoa, ustu bidetik behera. Arrakasta, azenaria makilaren punta, arrapaladan zertako joanitak abadago zutan, ta gero kaleak utxik daudela, zer gertatu da, zeru guztiak berberak bakoitzak bere infernua. Oh, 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 oh. Egun honen zuleok esan da bezala martxan gara, Beleren kantutzarronekin, eta maite duten tarteari egingo diogu segituan leku, baina hemen gure txatean ere baditugu hainbat mezu egunon, atzo ezin izan nun arazo teknikoak zuek entzun, baina tira, ez dut maite urretxun zer jarri duten, gabonetako pinu bat handia eta bola bat handia, hau ez da Donostia, mesedez, pixkatola gehiagitxo bezala, gorka. Bigon bezala, Bigoko alkatea badakizu dela gabonetako
Zait, Gabonen oso zalea eta sekulakoa montatzen du bertan. Agian Zumarragako alkatea ere oso Gabon zale izango da. Baliteke, baina jakin barra pixa tamaina, minimalismoa, gustoa, kolore kombinazioak, kontuz berde batzuekin. A ber. Egunon gaztiak, Inigo oso txarra, baina aldi berian oso ona txistea. hori da, oso ondo laburtu duzu. Baina maite dut ere badut Diogorkak ostiralean ze gauza gertatu den oraintxe, unai, zoaz, komunera paper pixkaten bila, ze oso gauza guapa gertatu da. Hemen aurrean baso bat zegoen, urarekin, Bai? eta unaiek egin du, mai gainean bolkatu. Baina naita? Bentsatze dut, ez zuela espero ura akuitzea, baina bastantiko momentu guapoa izan da, Gero streamingen berri atzera egingo dugu eta begiratu egingo dugu, bale? Klip bat atera daiteke mendik. Bruce Lee bezala indurrelako. Bai, nahiko gauza xelebra izan da. Gija joa. Listo, aurten... Big water maizaien. Aurten denboraldia bukatuta ere egokituko zait nahi honi, kable guztiak kendu, lija pasa, barnizatu, ze polita egurrezko maia, baina inoiz kontatu izet maia honik diseinatu nela? Ez dakit kontatu duzun? Ez? Agian ez? Bai, nahi nuen, mai bat, forma ontakoa, eta egurrezkoa, eta bada Tolosan aroztegi bat, nun lagunak dituden, eta esan nahi zue, hau posible alda, eta bai dugu egurrezko plantxa batzuk, hau planoak egin zituzten, eta moztu zuten, eta berez da, pixkate 0 kilometroko mai bat, eta gero hanka batzuk erosin izkion, eta tirafondo potolo batzuekin helduen izkion, eta ondo usten dio oraindik, Gero taladro bat ere erre genuen mai honi zuluak egiten, kableatu guztia maiaren barrutik pasatzeko, ze oso egur gogor eta lodia da, eta badakizu taladroan jartzen direla horrelako zerra zirkularrak, zulo zirkularrak egiteko, eta pasakable hauek kokatzeko, eta taladro ark azken lana mai honetan egin zuen, eta ustut zuloren bat hortxe geratu zela erdizka. Zer duzugu, Juri? WhatsApp taldean. Kontua da, Inigok txiste txar bat egin duela. Eta orduan, gure lankide Julenek idatzi duela, Inigo to the jail, ez? Inigo kartzelara. Eta jail horrekin hasi gara txiste txarrak egiten. Ze Inigo gerantzun du, ze jaila dagoen azken aldian publikoa. Nik esan dut, jefe honekin jail daukagu. Imanolek esan du jailkoak salbagaitzala. Julenek esan dut datorren asteazkenean elkarrizketa akustikoetara jailegun dator. Jarraitu dugu hola, eta esan barrez lertzen ari nintzen pentsatuz ze hona gehan, tio. Repetizia ikusi dut, ikiarria elordina, dio Julenek. Una elordi dalgo egunon. Egunon. Zego salduzu? Zidazue esplikatzen. Hemen hau ez dara esan gabe. Kontua da ikusitera, egunen behineko hemen edalontzia ez. Bai, katilua. Kuriosida pila neuken da, hartuetenen pentsatzen utxa zeola. Eta junaiz bidatzea barazpin zerbait zeukan ez. Eta horren giratu da momentuen, esan, ostra, beteta dago. Eta gutxi zeuka, baina hau askotan gertatzen da ez. Dauzkezu bi tanta, baina maiero itzen danean, Tanta gehiago dia ez. Eskerrak urazala ez. Bueno, eta gusi etor, eta esan du, mama, oen. Elordi gauzatxo bat esan barri zute. Gauzatxo esan dizut. Azalpenak ez du hobetu egoera. Ez nik deskribatu zer baino, baina testu ingurua. Baina da, justu kontatu, zein jurtzen zaio katilu baten azpikaldea begiratzea, hola buelta eman da. Eskuan... Jakiteko adibidez zenek zer igrefiatu. Baina, pida nahi, daude bi aukera hori egiteko. Eskuan bat, eta bi. Ez, baina hola indet. Pizka bat okertuet ez. A ber, markatu, hain urgutxi balin bat zegoen, pizka bat okertu dut horrek ez un botako ura. Eskuan kafea daukazuna bezala eta ordularia daukazu, eta ordua begiratzen duzu, eta bolkete egiten duzu. Hori dio bizitzan kafe bat hartu ez duen pertsona batek. Beste gauza batzuk hartzen ditut. Ados. Nik uste dut, Unaiek demostratu dula adibino puntua daukala. Berak uste zuen utzi zegoela eta guain utzi dau. Hori egia da. Bueno, ez dakidar. Mendik, Julenek gogorarazten digu gure turreko esatari batek ere aurten udan turra kontatzen ari ginela horrelako galanta sortu zuela urarekin. Bai. Bai, baina nik Aitor Aierzaren pasarte hau ez nun gogoratzen. Elordi, ez zara lehenengo izan antzaden ez, eta tira. Goiuri, gure txatean txistea bukatu dira? Gure txatean, bai, ez da bukatu dira txisteak.
Bai. Ba, igual maite dutekin hasi behar du. Bai, jazta ja nahikoa deu, zeia Bruce Lee, brokoli eta txakoli, ja ni hoiekin asarrenagoa. Bai. Txisteekin, txisten maiarekin. Baina igual bai merezi duguna da Jailhouse Rock bat, ez da? Walking through a party in the county jail. The prison band was there, they began to wail. The band was jumping and the joint began to swing. You should have heard this knocked out jail. Eharra dantza, bueno, ba, maite dutak ere baditu hemendik, gorka diostiralean Antzuolako bertxokidek antolatu dute bertxo txapelketa, bertxo txapelketa txikia, azaroak arazoa tartean, Jon Liz dao animo eta egurrezuekin nao maite zaitu zet ostia gorka. Barkai azu, barkatu itzitxusiak esateari, ez dizute zer ulertu. Goiuri behar dut. Non idatzi du? Batxatean. Ostiralean Antzuolako bertxokidek antolatu zuten bertso txapelketa txikia. Azaroak arazoa tartean, ostras, eske... Jon Liz daola han, eta animo egurra zuekin nago maite zaituztet. Maite ditula ba, Antzuolako bertso eskolako kideak. Eta arazoak egon dia tartean. Badirudi. Ni azaroak nahaztu namen, azaroak arazoa tartean. Arazo, Jon Liz dagoela, antxe. Bueno, guk ere azaroak dozkagu. Julenen txisteak, en fin, eharra dantza 18koa denontzako lideren diskoa oso ona diote hemendik eta bestalde diote Unai Elordi gaizkitxo. Bueno, listo, ez dugu gehiago zigortuko Unai Elordi. Nahiko liante izan da Unai Elordi 7 urte ditu hemetik. Nik hortik ezautuko dut, 7 urtetatik gola. Lehen hezkuntza noiz hasten da. 6 urtetatik. Zu parbulitotara nora joan zinen, Berazubira? Berazubira, bai. Ai, ni izaskun oso kortara, orduan. LH batetik ezagutzen dugu elkar. Parbulitoak. Azitza, parbulitoak. Parbulitoak oso noventero aitza. Everybody in the wholesale block was dancing to the jail out rock. Ba, maite duten tartea dugu eta Mai Gorostiaga Pozoren maite dutan nahi dugu entzun. Ba, beida, maite dut, hemen askotan aipatzen horrelako makrokontzertuak, sarrera saltzen direla 48 ordutan, sarrera denak agortuta 7 ordutan, ez dakit zer. Nik aldarrikatu nahi dut, ez dakit, askotan aipatu dut ez, Gentil Baratza elkartea asko maite duela, eta ondarrek. Astearten jarri zuten sarrerak salmentan, aurtengo Aralarko ibilbide magikorako. Nunumek juten dira, zuzenean, Mari Domingi eta Olentzerona, ez dakizen bat aktore, hartzen dute parte gune ezberdinetan, pertsonajen mitologiko irudikatzen, eta hori, urtero aldatzen dute gidoia, izugarrizko lan atzetik, ni behin aktore bezala parte hartu nuena, eta izugarrizko da bai atzeko taldea, txanda batetik bestera, adibidez, termokafe bat ekartzen dizut, ez bero hartzekoan zaudelako, eta ez dakit oso maitatua sentitzen zara, oso polita, umen aurpegiak ikusita, bai magiko eta fantastikoa da, eta hori, 10 minututan saldu ziren sarrera guztik astearten. 10 minututan 600 sarrera. 10 minutu okeraz banago, 60 segundu minutura, justo 600 segundu dira. Sarrera bat segunduro saldu zan ekimen honetarako. Jaz daude sarrerarik, abenduako 21 ospatuko dute aurtengo ekimena, ibilbide magiko hori, eta benetan, maite zaituztet izugarri, haupa Gentil Baratza elkartea, eta ataunen mugitzen den mitologia zaletasuna. Guai. Suspicious mind. So if an old friend I know stops by to say hello, would I still see suspicion in your eyes? But here we go again, asking where I've been. Ba, maite dut gehiago behar ditugu, Unai Elordi zure maite dut apresatu duzu? Bai, baina esken maien oso antzeko. Kontua da, baina asko maite dutela. Lenguan zorionez, sare sozial batetik iritzen zaiten horrelako albiste oso polit bat dela, Zutagarrek 35 urte betetzen ditula, eta jaiotze basatiko diskoa joko dula, eta hori dandetzako, gaztetako, edo ia ume adolescente nintzeneko garaiaietan,
hainbeste maiten dituen kanta guzti horiek, eta oraindik entzuten ditut, eta sentitzen dut, ez, indar hori ez, eta nera nahiarekin jutea, urtarrian hirian, Bilbora. Hori da, urteko eventuan, etzako. Ze ona, hori Unai Elordi Hidalgoren maite duta, Goiuri zurea? Begira, Juanjo Villalbak idatzi zuen duela bizpairu egun artikulu bat eldiario.esentzat izena duena La cultura de quedar para ponerse al día con amigos. ¿Por qué ya no compartimos la vida? Nos la resumimos. Hau da, kontatzen du hemen, idatzi honetan nola, ja gaur egun eta hiperproduktibitatearen aro honetan, ja lagun harreman helduen artean, ez umen artean, helduen artean lagun harremanak ja bihurtzen direla, kafe bat hartzeko geratu eta geratzen gara eta lortzen dugu sei elkartzea eta tarte horri, arratsalde hori oinarritzen dela bakoitzak bere bizitzaren laburpena egitera, ez? Hau da, bani lan ez aldatuko naiz irailean eta hau, banik etxea erosi nuen aurreko hilabetean eta hau egin nuen, eta beste batek. Bani, ez dakit, aurdun geratzen saiatzen ari naiz, eta medikoak esan dit hau, eta beste batek dio, bani aste santutan egon nintzen ez dakit non oporretan, eta hau kontatzen dizuet. Eta ja, zer gertatzen dela, elkarrekin egoten zaretela, baino ez dela oroitzapen berririk sortzen. Egiten den gauza bakarra dela, azkeneko hilabeteetako laburpena egitea, ez? Eta, orduan, bizi beharrean, bizitzaren narrazio bat egiten ari garela, eta oso interesgarria iruditu zait, hemen artikulu hau, eta are gehiago jakinda ni ere horrela sentitu izan naizela noizbait, ez? Eta behin konturatu gabe horretan ari ginen duela urte batzuk unibertsitateko lagunak. Elkartu ginen, baztakit gabonak izango ziren, horrelako zerbait, eta geratu ginen, eta ari ginen, bakoitza bere, azken hilabetetako hori ez, aktualizazio egiten, eta lagun batek, Gorkak esan zuen, denbora guztian, hemen egin dugun gaur, ez da gizien bat ordu daramago elkarrekin, baina egin dugun bakarra da, bakoitzak iaia PowerPoint bat eta aurkezpen bat egin bere bizitzari buruz, eta gero, ez dakit, ez da beste gairik jarri mai gainean, ez da baidatzeko, edo ez da zerbait berria sortu hemen, eta pena ematen ziola, eta nik momentu horretan pentsatu nen. Zer dio honek, zer dio tipo honek, eta gero ala ere, bueltak ematen etxean, esaten, egia da, eta orain atera dela, artikulu hau, horixe daukat buruan, eta hori ekarri nahi nuen, ze batetik interesgarria iruditu zait, sakonago idatzita, ideia hori norbaitek sakontzea eta idatzi bat eskaintzea honi ez, guk irakurri alizateko, eta bestetik, helduon lagun harremanak oso zailak iruditzen zaizkit. Badauko soluzio bat. Bai. Ez dakit soluzio bat dan berez, baina egia da, zuk esaten duzun horren arabera, ez? Denbora oso gutxi dago 6 pertsonen bizitza konpartitu alizateko, fizikoki, ez da? Orduan, ideia da, asteburu pasa jutea. Lehenengo eguna, kriston kaskarra rapatuko zu, baina lehenengo eguna da fuerteena, ez? Jendea motibatuen dagona, eta horrengo egunean hasten da pixkat irikitze prozesu hori, gero espazio gehiago daukazu, jende desberdinak hitzein dezakezu, eta batzutan, askotan, taldean hitz egiten ari zaren ere, ez da oso erreza izaten guztiz askatzea, naiz da oso lagunak izan, espazioa mugatu da. Bera, nire ustez, asteburu pasa jutea, ezakit, endekazal turismo batetara, edo ez oso urruti jutea taldean, zoragarria da. Badizu zer, ni asteburu honetan noala. Kuadriakoekin ematen muntatuta da. Ematen du muntatuta da, baina ez kasualitate izan da, baina ni asteburu honetan banoa, Naparraldera goaz, eta esan oso gogotsu nago, gainera prestatu diet jolas bat, nire lagunei, uste dut divertigarria izango dela. Kezkatuta nago, inigo horregatik galdetu izut gaurgo izan, erosketak egiterakoan kopuruekin. Oso txarra naiz. Unai Elordi Hidalgo eta biok ontaz hitz egin dezakegu, kuadriakoak garelako. Bai. Eta orduan, erosketak egiterakoan ni beti naiz pixkat sobran erosi izalea. Eta, gero horrela gertatzen da, asteburu bukaeran gauzak banatu egiten ditugula. Claro, eske, erosketa egitea egokitu zait, ez? Baina alderantzizkoa ezin da gertatu. Ezin da gutxiegi egon. Karo, baina hori da, nire kezka, biak dira, gehiegi eta gutxiegi. 11 heldu, bagoaz, asteburu pasa, Nafarroko etxe batera, nekazal turismo batera, etxean egongo gara, hotz egingo dugu herri honetan, eta antxe egoteko asmoa daukagu. 11 heldurentzako, asteburu oso baterako, zenbat fuet erosten duzu?
Zillo bat. Que, claro. Ja, aldera fuetea da. Ba, nik esango nuke bihotzerrea kontrolatzeko, ze fuetak gero nazten duzunean eta gero azkenean 11 fuet. Ados. Ni bosto zein, ni joan esatea. Ira, ja, ikusten. 11 fuet, osea, zuk irikitzen duzu fuet bat, Vale. eta lau kozkatan egan egin du. Eta 4 pertsonek esan dute jinkasa nahi dutela. Zenbat ginebra botella erosi behar dira? Baina gin tonika ere edango du norbaitek. Ez. Ez, 4 pertsonentzako esango bazen itzureko ariako zein diren, esango nizuke zehazki zenbat behar duzun. Eske... Aldiazu esan izenak esan gabe. Vale, ados. Nik esango nuke, berez, bi gau dituzuela. Bi botillarekin nahikoa. A ber, izenak esango ditut. Vale? Da Pablo. Bai? Bestea da Iñaki Zubeldia. Bai? Bestea da Peñat. Bai? Eta bestea da Miguel. Vale. Lau gizon, kasualitatez gizonak. Bai. Baina adidez, Pablo eta Iñaki, osea, umeekin doaz? Bai. Botillatekin, botilla batekin nahikoa da. Ados. Osea, Asensiok esan du, umeekin Ados. badimazoazte, botillatekin nahikoa duzuela. Ados. Eta botilla horren erdia Miguelentzako dela. Ados. Baina Miguelik igandean guardia dauka. Uix, botilla bat. Vale. Botilla bat eta sobrada dia pixka. Ya está. Osan da, vale, ya está. Nik bi erosiko nituzke. Vale, txoin, eta azkeneko galdera. Oi. Eta 11 pertsonarentzako, eta zertxo bait jaten duen ume batentzako, bueno, 11 heldurentzako, igandean oilaskoa egiteko labean, zenbat oilasko? Nik esango nizuke 11entzako oilasko batekin 4 pavos lagune jaten dute, oilasko amajoa bada. Lau. Bostu oilasko batetik ez. Ez, lau, bai. Bai, bueno, umea, bai, ez, baina deste guztiak helduak zareten, lau. Gutxi gora bera oilasko bat, 4 Bai, pertsonentzako. 3 oilasko. 3 oilasko, ados. Eta oilasko ez da. Ba, eskerrik asko, lagundu nauzue? Oso ondo. Ba, hementxe La Chama, Fane, Tata, Txik Juarez eta barre entzuten ari garen honetan, niri badatorkit pixkat hola Mexikar doinuabekin maite dutarekin lotura bat, eta da, badaki dala, justu hilabete barru, ikusiko duela nire Mexikoko lagun onena, Parisen. Eta horrako kombinazio xelebro horretan, ba pozik nagoela. Haren arreba Europan dabil ikasten, eta gabonak pasatzera onuntza datoz, eta Parisen egongo dira, eta zanean, güey, pues, aikete beo. Eta horrela xe... Noizoaz, Parisa? Abenduaren 26an. Ah, vale. 6an, 7an. Vale. Eta zer diren kasualitateak, nire unibertsitateko lagun honena, Madrilen bizi dena, fetxa horietan Paris ondoan dagoela bere emaztearen familiaren herrian. Zoragarri. Esan zidan, banua nire Parisera, oso ondo, ba. Eta oso kombinazio kurioso eta polita iruditzen zait. Beraz, hori xedan ere maite dut guztiak esan ditugu? Ba, nahi lordi dago gauza ziruta zitze literatorian. Zuk zeitzen duzu, ze maite duzu? Hori, nire laguna bizitzen ikustea. Vale. Ui, la hostia. Ez altzaizu garaiko iruditzen? Barkatu. Emakume hau. Barkatu, vale, aurrera ingo dugu. Jarri... Nahi lordi dena bestia. Bueno, bai, edo kuña, edo dana dalakoa. Nahi zu kuñatxo bat hemen? Bai. Kuña bat ez, nahi zu indikadore bat. Indikadore bat. Vale. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Whatever happened to your heroes, you can be free. Irratsaio honetan eztabaidak sortza gustatzen zaigu. Kafea versus kolakaua. Heldu funtzionalak versus ez funtzionalak. Gabonzaleak versus grintxak, tipuladun tortilla versus tipulagabea, musika altua versus musika baxua, elkarrizketak zuzenean versus grabatuta. Bueno, gaur beste bi kontzeptu jarriko ditugu elkarren parean, baina ez dakigu borrokan jarriko ditugun ala ez. Hala ere, bai, bi kontzeptu ekarriko dizkigu gaur, Unai Elordi Hidalgok. Domotizazio librea versus domotizazio industriala.
eta ez dakigu domotizazio hauek elkarren aurka dauden, edo elkarren lagunak diren, eta hori Unai Elordik azaldu beharko diogu. Unai, orain bai gauza serioekin hasiko gara. Bai, bueno, ni askotan parezka etortzen naiz, baina bai egia dela, lehenengo aldera da, domotizazio kontzeptu asko itzaldu dela azkeneko urteetan, ze zaio hartu zentzu asko, ezta? Torban, gaur egun ulertzen den domotizazio kontzeptu hori da argiak kontrolatzea, etxeko temperatura, kontrolatzea, rele ezberdina jarrita, ez interruptore bezala funtzionatzen dute rele ezberdina jarrita, pertsianak hilo, jetxi, kanpotik kontrolatu alizatea, gaur egun badaude geroz eta elektrogailu gehiago, sensore ezberdinak sortzen dituztela, eta nik aspaldian esaten nun, benetan zentzua dauka, labe batek wifi izatea, edo garbigailu batek wifi izatea, horrelako gauzak, Eta hor niritzi naiz puntu batera nun dauden bi vertiente, Batetik badago industriala dena, edo, zuk erosten dezu elektrogailu bat, edo gauza desberdinak erosten dituzu, etxean, IoT kontzeptu hori daukatenak, eta konektatzen duzu zerbait oso naturalarekin, Adibidez, mikrofono hauetako batekin izan ditik Alexa, edo Google, edo, danaladekoa, Echo, edo danalako, ezta? Torun, jende batek egiten du, pixkat kontatu ez zepolita dan, etxe iritsi eta Alexari hitz egitea, eta goza guztiek, humanizazio kontzeptu horretan, Ni ez naiz bat ere zalea horrena, horren esaten nun, zeren azkenean daukazuna etxean mikrofono bat, denbora guztian entzuten, egia da, mobilak ere badutela mikrofonoa eta denbora guztian entzuten ari direla, baina bai egia dela, konversazio hori izateak, esan nahi zure konversazio nolabait ja kontrolatuta dauzkala Alexak. Ez dut esan nahi Alexa erotuko denik eta zure etxea esplotaraziko duenik, baina bai egia dela zuk integrazio hori bideratzen duzun momentuan azkenean gailuen kontrola berak dauka, ezta? Eta orduan kasu horretan, iruditzen zait batzuk badaudela oso alde eta beste batzuk oso kontra. Baina badago beste alde bat ere, non esaten duen, nik montatuko dut dena, Lehenengo aldera da, ze gauza egin ditzazkit domotizatzen dudan momentuan, Adibidez, bonbilak batzuk badute Bluetooth sensore bat, nun zuk argiaren kolorea eta definitu ditzazkezun, ni badauzkat, ez ditut erabiltzen, argi normalak bezala erabiltzen ditu, ez diotelako nik zentu hartzen, baina bai dagoela jendea, bere iluminazioa gustatzen zaiola. Gure estudioko kalefazioak ere domotikoak dira, eta mugikorretik kontrola daitezke, eta baina ez dugu egiten. Hori gertatu daiteke, bi eratan, Bat, zuk erabakitzen noiz piztu eta etxera iristeren zaren momentu horretan piztu dezakezula, bai? Edo lehenago, igual lanean zaduela eta etxea oso baju dago temperaturaz, igoengo eta etxera iristeren izenen ja etxea beroa dago. Gradutxo pare hori pixkate... Bueno, programatu daiteke ere. Baita ere, baina ez du ezer egiten. Sensorika guzti horrek gaur egun nibintzat ikusten dute bezala, jentea dozagona, baina ez du gehiagi betetzen. Baina egia, pixkat frikia balimazea eta horrela, existitzen dira beste alternatiba batzuk, eta hor sartu ditazkezu teknologia bitartez erabilia daitezken gauza desberdinak, Adibidez VPN bat, zuk zure mobiletik konektatu alizateko zure sare interno horretara eta kontrola sare interno horretan bakarrik gelditzeko eta beste batzuen alde, ezta? Orduan, sortu daiteken gauza interesgarri bat, ez ere katxarreatzea gustatzen zaien jendeantzako, benetan integratu. Katxarreatzea. Bai, ez dakit badago hardware bat, izan dela Raspberry Pi, eta horrekin gauza pila bat egin daitezke, eta horrek dauka wifi sensore bat, nun beste sensore desberdinei konektatu altzaienak. Eta badaude, horako sensore txikiak aldiala konektatu zure etxeko gauza desberdinetara, interruptoretara eta lokotokietara, Eta zuk nolabait egin dezakezu zure datu kontzeptu edo zure etxearen kontrolaren antzeko zerbait, Adibidez, badaukagu Alexa bat, baina ezin deu kalkulatu benetan zein dan gure energiaren efizientzia hori. Bai, badauzkagu sensoreak, dauzkagu ez dakigu benetan gure etxea efizientea den, energia gastatzen ari garen alperrik, hori dena ez dago, Eta ez dakit benetan bideragarria da nioez, baina bai izango zara interesgarria, sensorea jarri behar bali maiteu, nire ustez interesgarriena, gutxienez, temperatura eta argia izango zen, Eta temperatura horretan zu jakita benetan gastatzen ari zaren energia hori, alperri gastatzen ari zaren, lehioengatik ze inguruetan gertatzen ari den, eta datu analisi hori nolabait izatea, gela ezberdinetan, eta, zuk daukazun kalefazio sistema agian ez da optimoena. Euskal Herrian ez da, esan, ez dugu gehiagi pasatzen, baina bai egia dela, ez hori bakarrik baizik eta orain dira gutxin, nire lagun batek izan du hor perkantze bat, bere etxean, eta elektrogailu guztiak izorratzen zizekzion oso azkar.
eta zergatik gertatzen da hori, ez? Eta zuk galdetzen diozu espertoa den pertsonari, eta ditua denak, zatizu ez dakiela, ez? Jode, hori analizatzea bai dirutzen zaitela interesgarria, ze etxeko gauza segurtasuneko gauza interesgarrienak diakasa, ez? Elektrizitatea eta ura. Hor, gainezka egiten baute, zure etxea kanpora doa, ez? Orduan, esan nahi detena horretan ez dela gehiegi sartzen, eta bai sartzen dela, eta egite ditu gaiismo horretan, edo, nire etxea kontrolatzeko gai naiz, Alexari esaten dio, argiak jartzeko niri gustatzen zaio bezala, interesgarria izan daiteke. Baina humanizazio hori adibidez nik ez dut ikusten. Orduan, nik esango nuke, Alexa bat erabili nahi bali mazu, jakintzazula mikrofono bat daukazula etxean, dena entzuten, bai? Oso komodoa da, bai, oso erreza da implementatzeko, bai, eta horretarako esfortzua handiak egiten dituzte. Beste alternatiba begiratzen bali mazu, lan asko egin behar duzu, eta izorratzen denean zuk, ez, arreglatu behar duzu. Beraz, hor daude bi alternatiba, baina ez dago tarteko alternatiba bat. Hau da, obra egiten duen pertsonak edo etxea sortzea dijoan pertsonak ez dizu sensorizatuko etxea. Eta hor badago gap oso handi bat. Lehenengoa galdetzea zure buruari, ea merezi duen zure etxe guztia sensorizatu behar izatea, edo dagoen bezala guztia eta eskuekin, ez, behatza hartu eta interruptoreari ematea, ez? Ze gauza, ez? Esfortzua. Honik domotizazioaren kontu honekin gogoan dut, nola flipatu nuen, lehenengo aldiz ikusi nuenean, botoi batekin pertsianak igotzen zirela. Eta telebistan ikusi nuen, bazen horrelako telebista saio bat, eta bentzen etxez etxe joaten ziren, etxeak erakustera. Eta etxe honen dekorazioa, eta etxeak erakustera, eta erakutsi zuten, eta gainera horrela ez, iragarkien aurretik esan zuten, eta iragarkietatik bueltan etxe domotizatu bat ezagutuko dugu. Eta ni oso txiken itzen da pentsatu nuen, zer ote da etxe domotizatu bat, eta horren iragarketatik bueltan erakutsi zuten nola botoi bat egin baten zion eta persianak igotzen ziren, eta iruditu zitzaidan hori niri teknologiaren gaiurra. Oda, ezintzela hori baino haratago joan teknologia. Persianak botoi batekin gora egiten du eta zuk ez diozu horrela beraka eragin behar. Eta orain begira. Orain esaten diozu ahotsarekin Alexa igo persianak eta igotzen dira. Nik uste dut, ja, kontzeptu bera, ez? Domotizazioa, domus etxea, robotizazioa, ez? Bi kontzeptu horien artean. Esango nukela robotizazioa irabazten ari dela eta domus gutxiago dagoela, ez? Galtzen ari garela etxea, teknologiari menpe. Hala ez dut ikusten gehiegi edatzen denik, ez? Bai, erabiltzen dela altaboz hori, azkenean daukazuna altaboz bat eta zerbitzu bat ematen dizun software bat hor urruti, ez? Orduan, zuk badauka kriston gaitasuna dauka, ez? Ez zuk konversazio potenteagoak egin alizateko, ez? Eta umeak etxeko lanak egiteko, Alexari galdetu diezaioke, baina hori ez dakit zerbait anekdotikoa iruditzen zait kontutan hartuta kortina horren atzean dagoen guztia. Zure bizitza guztia kontatzen diozula mikrofono bati zuzenean eta gaina kostiente izan da. Baina, adibidez Amazonek ez dizu jartzen, kontuz, esaten ari zaren guztia grabatuko dugu. Zizu esaten, orduan, ez gustatzen sartzen den kortina hori. Egia da mobilak berdina egiten dutela, baina kasu horretan kriston altabaza etxean izateak, ni ez dit oso sensazioan ematen egia esan. Edo, bueno, beste zerbaiterako erabili nahi bali madau, oso ondo egon daiteke, ez? Azkenean asistentze konversazional baten gauza ezberdina lortu ditzazkezu, interneten egin ditzazkezu bilaketak, interakzio oso naturala da, eta hori ulertzen dut, kontua hori zuk libreki egin nahi bali maduzu, eta Raspberry Pi bat erabilita sortu nahi bali maduzu, ez da horren erreza. Bai, ze hor behar den gaitasun konputazionala oso batua da, eta... Espali, ez genuen gaitasun konputazionala ekartzen. Gaitasun konputazionala beti biltzen da hemen inguruan. Mantra bat, gurean. Zan egitena, zuk Raspberry Pi batean, olimazu horrelako hizkuntza eredu bat sartu, hitzak detektatuko zituen eta ez konversazio guztia, da esango zenio, argiak, eta argiak piztuko zian, eta ez dakiz zer, eta... esplikatzen naiz, ez da hitzen arteko distantzia erabilita lortuko zuten gauzak funtzionatzea, interrupzio hori. Beste gauza batzuk hortikan haratago jo nahi ezula eta asistente konversazional batekin hitz egin nahi izatea. Hori jakin zala mundu guztiak hori ez dela pasatzen Alexaren barruan, baizik eta Alexatik kanpo gertatzen dela, agian estatu batuetan, araño dijoa informazioa eta bueltan atorkizu. Beraz, nahi etena da, jendea behintzat jakitea, ze oso marke zerbaitegatik jartzen dute. Adopzioa handiagoa izateko, ez? Adibidez, metak ere baditu betaurreko batzuk, ez? Oain atera ditu metako estiloak. Eta, de hecho, dauzkat ekarriko ditute. Dauzkazu? Bai, dauzket 12 dola. Ez nik, unibertsitateko gela batean, eta pare bat ekarriko ditut ikusteko zuek. Osondo dago, atzo probatu nitu. Bai. Eta super guai da.
Txalen noitzen bastante haterra. Eta guain ja, ez zara Jantzin hater. nitun, hasi nintzen jolasten errealitatea areagotuko joku batean, eta esan boazte pasotea, hemen posibilidad pila da. Horren, beste baten etoriko Hoi, naiz, beste horrelako goztaz baterako. egitea. Baina kontua da, oso merke jartzen dira horrelako produktuak adopzio handia izateko eta jendea behin dia merkaturen zati handi bat lortu duzunean ja kontrol hori eukial izateko. Eta azkenean, Alexa mikrofonoa. Bueno, okizake memoria, interneta, Bai. txipa, baina ez da zer berezia. Baina ematen du, Eraikitzeko, Alexa bat eraikitzeko, ez da oso garestia. Ez. Bo, ni dakitela, entzat. Gero, esko oso kuriosa, gero lagunen gana iritsi eta resumen bat iten dugu. Claro. Karo, etxean agortzen badegu argumento energia guztik. guztia, ez da? Alexiarekin, gero iritzen gara lagunen gana, eta hori, resumen, titularrak. Ja, baina Bai? inoiz nahiz iritsi, ez? Asistente konversazional batek inoiz ez diot serio hartu, ez? Osa, nahi, berakin itzaitean hasten nahi zenen, adarra jotzen hasten nahi zuzenean, ez diot serio hartzen, ez? Azkenean ez dut ikusten ze laguntza ematen diten, ez dit konpainia egiten, ez dit, ez? Da, probatu etenean egia, ez dudala etxean izan. Claro, baina etxean, jende heldu askori, esaten dute konpainia egiten diela. Ja, izan diteke, bai. Ni bokan lagun batek diseinadora dela eta diseinador grafiko eta ze hori, eta gauean oiara jun baino lehen, horrelako asistentea dauka, eta botatzeo, biharko mesedes lau presentazio prestatu, gai honi buruz edo proiektu honi buruz. Hurrengo gunean esnatzen danean, baditu lau eredu, eta horren arabera iten du bere proposamena edo bere lana. Kasu hortan, bai ikusi daiteke, zerbait aprobetxagarria dela, lanak entzen dulako edo. Baina beste kaso guztitan iruditzen zaigu gure energia kentzen ari dela, ez? Nik bizi izan dudan egoera distopikoena izan da etxe batean. Ezagunen etxe batean, ez oso gertuko lagunak, baina antxinengoen urte betetze festa bat zen, eta Alexari eskatu zioten zorionak zuria besteko. Eta han geunden, ez dakit, 15 bat pertsona, eta guk abestu beharrean, tarta ateratzeko gunea iritsi zenean, etxe horren jabeak esan zion, Alexa, kanta cumpleaños feliz. Eta oso iruditu zitzaidan, horrelakotan esaten da beti, Black Mirror telesaileko atal batean nengoela, eta pentsatu nuen, eta zergatik ez dugu hemen gauden ezurraragizko pertsonok abesten, zorionak zuri bale gaizki abestuko dugu, baina bosta xola, ez? Desafinatzea. Dago momentua, ez? Helburua, claro, ez da afinazio perfektu bat sortzea, edo ez da abestia ez da garrantzitsuena. Nik galdu dut esperantza gizaterian oraintxe. Fiskat, osteguna daukat pegilekuna lankideak, baina hankaz gorago. Nahiko distopikoa baiet. Super, ez dut ulertzen. Osa, galdu iten, surrealista iruditzen zait. Egia da gauzoiek ere sortzen dutela gero pixkat kontrako erreakzioa eta korronte bat, ez? Denarekin, ez da gero korronte horiek ze garaipen maila lortzen dituzten, garaipenak txiki xamarrak gertatzen ote diren, baina honik ikusi ditut lagun eta beren etxeetan musika Alexaren bitartzez jartzen dutela, ez? Eta iruditzen zait oso prozesu hotza adibidez. Ez akaso urte betetze ospakizun batean, zorionak zuri, Alexari eskatzea bezainotz, baina, badago orain ez korronte bat, nun ari garen viniloaren magia hori berreskuratzen, eta musika jartzea, pixkate liturgia bat bezala, edo musika jartzea, beste zerbait egiten ari zaren bitartean, gure multiple horretan, ez, erredondante xamarra da, baina bai, ari gara izan bat gauza egiten, eta bitartean Alexari abesti hau jarri, Alexa konfunditu eginda, eta jarri dizu beste kantu bat, baina igual dizu, porque ja ez diozu Alexari izango, ez Alexa hori ez du nahi, edo bai, eta orduan are distopiko bihurtzen da dena, eta zu bitartean ari zara tipula mozten, eta WhatsAppa zure ordenagailuan duzula, tipula arrastoak tekatu gainean uzten, pixkat, bai, ikusten diot hori, garamatzara pixkat horruntz, eraman beharrean beste toki batzutara. Nire adibidez oso ondo etortzen zaiten bakarra da kotxean noanean, abestia aldatzeko edo ze abesti nahi dudan esateko. Zeren eskuak erabiltzea edo konzentrazioa erabiltzea ez da momentu ona. Kotxean zoazen bitartean esate jozu. Alexa, jarri jaiotze basatia. Eta jarri iten dizu. Nik aitortu behar dizuet, erabiltzen dudala, Alexarik ez daukat, baina nire mugikorrak Siri dauka, eta dutxan nagoenean, gustatzen zait musikarekin dutxatzea. Egia da bakarrik bizi naizela, eta etxean, beti, isiltasun handia dagoela nire etxean, ze bakarrik bizi naizenez, bestut altuan hitz egiten, baina dutxatzerakoan gustatzen zait musikarekin dutxatzea, eta batzutan dutxan sartzen naiz, eta agian abesti bat hasten da,
eta ez zait gustatzen abesti hori, ez da torkitondo, eta orduan oiu egiten diot Siriri, etzaten diot. Aizu, urrengo abestia. Ba, orduan badakitze gertatzen. Eskuak erabili ezin dituzunean erabilgarria izango da, ezta? Hori da. Adibidez, atea dugun. Bai, baino, nik hor zentzuat ikusten diot, nik orain dela gutxi hil zait kotxea, oraindik dolu prozesuan nago. Mondeoa? Mondeoa hilinda, ez dut kontatu elordi. Baina indola ez jatza abixatu. Ja, eske nire mondeo izan da, pixkat, ikonikoa kuadria honetan. Madrildi gurpil bate zulatuta etorri gineneko ura, elordi? Nire aurrekoan enteratu nintzen, ez zidan inogo kontatu. Zer? Noiz entet? Goain dela egun pare bat, Julenek esan zidan. Oso mingarria egiten ari zaidarako, eta ez dute, nola baite, ez diot aurre egin nahi. Eta liburu bat iristen ari da gure redakziora, eta horrek poza ematen digu beti, ze Durango kazoka bat dator, eta dabil bigarren kafearen lantaldea, Julen Goiuri eta Irurok, guren mugen gainetik irakurtzen. Horrek esan nahi du Julen da Goiurari dira pilo bat irakurtzen, eta ni zerbait. Hori bada, mugen gainetik aritzea. Mondeo haile egin zait bai. Baina mondeo hori 2008koa da. Ama zazpi urte dira biri. Bai, ez da? Bai. Duela 17 urte Mondeo horrek bazuen ja ahots kontrola. Eta zuk esaten zenion, botoitxo bat zegoen hemen intermitentearen ondoan, eta dime, eta ahotsa zen horrela. Eta gaina zuk gero eta bere ahotsaren antzekoago jarri, hobetu lertzen zindun. Nik esaten nion, klimatizador. Eta berak esatezun, klimatizador. Eta nik, temperatura. Eta nik, 18 grados. Eta tuk, klimatizador aldatu egiten zen. Eta jendeak flipat egiten zuen horrekin. Ze 2008 urtea zen. Eskazen izaioken hori, intensia aldatzea, musika jartzea, baina musika jartzea zen radio 102.8 FM, eta jarri egiten zizun dolako gauzak. Baina, zeukan, kotxean erabiltzea, gaitzerdi ikusten du nik hor bai dagoela ez, olako abantaia txikiren bat, baina hortik aurrera, nik pixka bate kontra, egia zen. Bai. Nik pixka eskatu eta ekarriet gaurko diskurtsoa zen nahiko kontra neon, eta pixka bat ezagit, pentsamentu kritikoakin oso arnerauta nago, eta etzai gustatzen nola enpresa ezberdinak eta saiatzen dian, horitako kortinak erabiltzen, beste zerbait saldu alizateko eta kontrol gehiago izateko, hiperestimulazio, hiperkonsumismo horretara bultzatzeko jendea, eta etzai gustatzen, gustatuko litzaiak ez, nire herria, nire hiria, ni bizi naizen ingurua behintzat, jasangarriagoa izatea eta denak ez dakit lasaiago bizitzea, ez hori da, egia esan nahi duna. Mezu horrekin geratzen gara, elordik Alexari eskatu dio jaiotze basatia, eta Alexak jarri egin dio. Baina kantu ere eten beharra daukagu, eta salto egin gure estudio zentraletara azken ordukoaren bila. Unai Elordi Hidalgo mila esker, eta laizzer arte. Por cierto, hauen nuke antenan esan beharko, baina Adriaren WhatsAppean erantzun beharreko mezu bat. Ados ondo. Entzuleok aurrera goaz, eta esan da bezala azken ordukoari egingo diogu tartea segituan, gure estudio zentraletan, Oñatze Aizpuru lankidea prest dugu, eta Oñatze, egunon? Egunon Inigo, egunon entzule guztiak, bai, dakizuenez, Gernikan izango dira Espainiako Felipe Borboikoa eta Alemaniako presidentea bihar bertan, eta horren atariko atzokoan egun osoko ekitaldi instituzional gorenak antolatu zituzten Madrilen ore guztiekin. Felipe Borboikoa buru, Frank Walter Steinmeier, Alemaniako presidentea, eta bere emaztea hartu zutelako, erkidegoetako presidenteak ere, han ziren banan agurtuaz. Gernikako bisitan baliteke, egindako krimenen inguruko, keinu ofizialen bat edo berriz ere Alemaniako gobernuak egitea. Madrileko hitzaldian, esan bezala Steinmeierrek hitza hartu zuenean, 1927ko sarraskia, bombardaketa, krimena aipatu baitu, Gernika Picassoren artelanaren parean, eta Borboikoak berriz krimenaren inguruko aipamenik ez du egin kasu honetan. Ikusiko da biharkoan bestelako keinurik izaten denala ez, baina ez da beste gauza handirik ere espero. Borboikoa eta Steinmeier bihar eguardian hilerrian izatea espero da, eta ondoren Bakearen museoan egingo dute
hitzaldia, lehen ekitaldi instituzionala, han izan zelako Gernikako herritarren zibilen aurkako bombardaketa indiskriminatu hori eta horren inguruko bueltakoak espero dira biharkoan. Bestelako gaietan eta berriz ere bertan geratuaz, Bizkaia inguruan geratuko gara, jakin dugulako Sollube Gane eta Jatagane parke eolikoen bultzatzaileak Arena Power enpresak alegia uko egin diela bi proiektuei parke eolikoen proiektuei Lakuako gobernuak eman du horren berri, enpresak jakinarazi dio ez duela baimena lortzeko prozedurarekin jarraituko. Ez talako hori gertatzen den lehen aldia aurretik ere beste enpresa batek izan zuelako nahi hori Solluben eta Jatan aerosorgailuak jartzekoa, eta badirudi, oraingoan ere, ez duela aurrera egingo proiektu honek. Arena Power enpresak 31 milioi euroko inbertsioa eginda, Jata mendian 5 errota jarri nahi zituen, eta ondoren Jatabe, Mungia, Gatika eta Derio zeharkatuta, Zamudioko parke teknologikora eraman argindarra, bertan poste elektriko altuak jarria zegoiten txiokoak. Leku berean, eraman nahi zituzten ere, Solluben sortutako argindarra ere. Sollube Gane proiektuan berriz, 6 aerosorgailu aurreikusten zirean, Bermeo, Beñaka eta Arrietako lurretan, eta kasu honetan 37 milioi euroko inbertsioa zuten egiteko. Proiektu horren ebakuazio linea, Mungia, Fruiz eta Gamizfika zeharkatzekoa zen, parke teknologikora ailegatu aurretik, eta esan bezala beraz, momentuz proiektu hau ere bertan bera utzi dute. Amigak eta 5 minutu jotzea, Rauxe beraz lagunak momentuz kontatzeko genuena. Eskerrik asko Oñat Zaizpuru. Eguerdiko 12etan informazio gehiago hementxe naiz irratian, guk aurrera egingo dugu entzuleok hementxe bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Sirena hortzika bere atzean dituzu bi Osteguna izaten da guretzat entzuleok, nola baite asteko egunik xelebrena, eta ez pentsa delako asteburua hurbil dagoela, edo dela asteburua hurbil dagoelako, barkatu, edo dela, ez dakite, ostegunetan beste ez dakiz zer gertatzen delako. Ostegunak dira xelebreak mai Gorostiaga Pozo datorrenako gurera, eta pixka xelebrekeriaren errege. Eta orduan Eneko Iturberi gustatzen zaio, olako berri xelebre batzuk ekarri, eta xelebrekeri horretan, olako gorazarre egitea. Eneko Iturbe, egunon? Ui, zergatik ez zaituten zuten bai, badaki zergatik ez zaituten entzuten? Horen bai, egunon? Egunon. Beste kontua da. Zego, Juri, zer dezu? Agertu da nere txokolate. Bueno, ez dakizu ez, zenolako drama zegoen hemen, Oñat Zaizpuru, azken ordukoa gurera ekartzen ari zen bitartean, Goiuri Ezedizak, ez zuelako topatzen, atzo erosi zuen txokolatea. 5 euroko milka tableta bat. Oso garesti dago txokolatea. Nola dagoen txokolatea? Eta orban nik erosi nuen atzo, esfortzu titaniko bat egiten, eta galdu egin dut, eta esan dut, a ber, hau da, bilete izu ematea bezala, txokolatea galtzea. Eta agertu da ikusten ari naiz hemen dagoela, eta makurtu egin behar naiz. Erori egin dela. Txan diot, atzo hortzen nuen. Jarraitu hitz egiten zuek. Hor ez zuen topatzen. Eneko Iturbe, zu kontatuko diguzu. Ze topatu duzun edo nondik nore biliko. Bira, jazuzenen 3 titularrak botako ditut. Orain. Ados. Bote porruntuan. Sukalde robotak, makuluak edo bizikletak mailegatzen dituen libururik gabeko liburutegia. Esaten badizuet, nere herriko udaletxean proposatu dudala, hau? Benetan? Hau egitean ere herrian? Ara. Duela 2 aste proposatu nuela. Hau interesatuko zaizu. Eta orduan. espazioak baloratzen ari garela? Epa. Niego naiz ipuña kontatzen, Kolombian Rioa txan, Casa del Libro, eta libururik ez ziren. Ez da etxe bat, nun gertatzen, elkartzen dira literaturzaleak eta hori, baina libururik ez daude. Ze gauzak. Bueno, kasu honetan, liburuak beharren daude, etxeko tresnak eta gauza pila bat. Etxeko tresnak, biziletak eta zesan duzu bestea? Makuluak. Makuluak, baino egon daiteke baita josteko makina bat. Taladro bat. Taladro bat.
inprimagailu bat, ez dakit, ez zait beste gauzarik bururatzen, baina, bueno, imaginatzen duzu, ezta? Bai, denetarik. Ba, bueno, hau, Tarraganako Gauzen liburutegia da, hoi liburutegi baten antzera funtzionatzen du, baina liburuen ordez, ba, egunerokoan erabili ditzazkegun tresnak daude. Liburutegiko arduradun den Amanda Perezek azaldu denez, erabiltzaiek noizbehinka behar dituzten objektuak biltzen dituzte, eta, bueno, esan ditzeun objektuk, izan daiteke baita lijadora bat, lixatzeko makina bat, makuluak esan ditugu, inprimagailua, bueno, eta sekulakoa da. Ze kontua da, adibidez, nik orain, etxean, egin nahiko banu ez dakit aldaketaren bat. Ateak lixatu nahi ditut. Baina da, urrengo 10 urtetan aurre ikusten dudan aldaketa bakarra. Eta 2 ate lixatu nahi ditut. Erosi behar dut lixatzeko makina bat, gero etxean edukiko dudana hortxe... Ez da pentsatu ere. Ez dut erosi behar. Ez... Lagunei eskatzea aukera bada. Baina lagunek ere ez balin badaukatea, agian zure adin berekoak dira eta zure egoeran daude, horretarako zoragarria da Gauzen liburutegia. Edo makuloa adibidez ez, edo behar duzula justu zure bizitzako etapa batean, ez dakit, takataka bat ibilgailu bat, baina ez da adinaren poderioz edo betirako behar duzula baizik eta atzo auto batek zebrabide batean harrapatu ninduen eta esan dit medikuak 2 astez erabili behar dudala ibilgailu bat. Batzuetan uzten dizkizute, baina ez balin badago erabilgarri bat, Gauzen liburutegira joaten zara horren bila. Horregatikan sortzen da ideia hau, Amanda Perezek aipatu zuen bezala, nolabait etxian objektuak galdu ez daitezen edo hautsa hartzen ez geratzeko, nolabait liburutegi bat sortu objektuekin, eta denok partekatu objektu horiek. Objektuen euneko 80% bizilagunek emanak dira, eta gainerakoak diru laguntzekin erositakoak. Eta bazki izateak adibez urtean 5 euro kostatzen du, ez da garestia, eta gauza bat mailegatu nahi dezunean, astean euro bat edo 5 euroren artean kosta daiteke, eta hau da gehien bat gauza simbolikoagoa, gauza simbolikoa da. Eta jasotako dirua proiektuak aurrera jarraitzeko erabiltzen da gehien bat. Hau badago unibertsitateetan adibidez. EHUn badago gauzateka. Ez dala tresnen mailegoa. Behar balin badituzu, ez dakit, grapagailu haundiak. Behar balin badituzu USB pendriveak edo horrelakoak maileguan arditzakezu. Eta emozionatu dintenaiz eneko, nik lortu nahi dut hau egitea herrian, zer ikusi dauka baita ere gure gaur egungo bizimoduarekin, hau da, geroz eta gehiago bizi gara alokairuan, geroz eta gazte gehiago ez, edo berandutu egiten da etxea erostearena, eta orduan alokairuan balin bazaude baita ere, bagian, ez zaigu bururatzen gauzak erostearena, ez, hau da, ez dakit, eskaiera luze bat, behar balin badut, zerbait egiteko, baina nola ez den nere betirako etxea, ez dut erosiko eskaiera luze bat, gero etxe aldatzen aizenean, eskaiera luze hori eraman behar dut, edo erosita balin badaukazu etxea ere. Etxeak egia esan orain prezioengatik, geroz eta txikiagoak erosten ditugu, txikienak direlako merkeenak, eta orduan etxean gauzak gordetzeko espazioa ere txikiagoa da, eta nik nahiko nuke eduki josteko makina bat, baina nire etxean ez da sartzen josteko makina bat, eta gainera ez balin badut, egunero erabili behar balin baduzu, edukiko duzu eta leku egingo diozu, baina egunero ez baduzu erabili behar, batetik... Gauza puntual batentzako balima da. Ez balin baduzkazu lekua etxe txikia delako, edo gero, mudantza ibiltzen zarelako, eta gero traste horiekin ibili behar duzulako, zoragarria da, ez zidaten jaramon asko egin, baina... Honekin agian. Nere, jungo naiz, albistearekin. Audio kortea bateak jodet, eta eramango dut boderetxera. Bai, oso herritarren aldeko politika bat egitea da, eta oso interesgarria, oso beharrezkoa. Eta akaso inorko oraintxe ez du planteatzen,
eta existitzen denean inork ez du pentsatuko hori gabe bizi gaitezkeenik. Agian, bai. Eredu desberdinak daude, Londresen ere badaukate, eta Londresen adibidez, claro, sistema garatu dute oso modernoa da, eta kutxa handiak daude, eta zuk txartela sartzen duzu, eta kutxa irikitzen, hau da, automatikoa ez dago langilerik, beste leku batzuetan, zuk aipatutako lekuan. Bai, hemen langilea daude, eta aparte webgunea dago, eta bueno, zuk webgunetik, eta han pertsonan eskatu itzazkezu gauzak, bai. Nizartu nahi zadidaz orain, libraryofthings.co.uk, hau da, Londresen dagoena. Eta hemen agertzen da bazuk mugikorrean aplikazio bat daukazu, erreserba egin behar duzu, eta gero, itzuli egin behar duzu. Eta adibidez, hemen ikusten ari naiz. Proiektore bat dago, adibidez. Zeragian, zuk behin egin nahi duzu zinema forum bat zure etxean, edo zure auzo elkartean, izan daiteke auzo elkartean, eta haian urtean behin egin nahi duzu bakarrik, eta orduan proiektore bat erostea garestia da. Dago, moketak garbitzeko gailu bat. Dena dela, ze kuriosak gara izenak bilatzen, ez? Osa, gauzateka oso ondo ulertzen da, baina Library of Things edo liburutegi libururik ez, osa, guaztez bat bideok alkilatzen dituena edo, osa, ulertzen dut, ez? Konzeptua ulertzeko, baina bueno, gauzateka oso ondo ulertzen da. Ice cream maker dago. Izozkiak egiteko makina bat. Karo, ezke hori, etxean edo. Tarragonan adibidez, Tarragonako liburutegi hontan, bueno, liburutegi, bai, ulertzea ez, badago objektu bat, arrakasta hundiakana eta beti itxaron zerrendan da ona, eta hori da, sastrakak mozteko kentzeko, makina bat. Begira. Eta nire hori, sastrakak mozteko makinarekin batera, manbarko lizuteke herriko fisioterapeutaren baten kontaktu, ez? Agian. Ze horrek sortzen ditu agujeta batzuk hor, abdominal oblikuak, eta gerriak, eta besoa, eta besaurrea, eta hor landuta behar dira, Bai, egia esan bai. Ostra, hori ez da lan makala, baino, eta itxaron zerrenda dago, bueno, bai, maergote igual besteren materosi pixkanaka ez, inbertsioetan murgildu. Bai, agian, nik uste dut, bai, ez hori izango ala behien urrengo inbertsioa. Ez dakit, ez dut liburutegi hau gertutik jarraitzen, albistea, topatu dut eta horren inguruan hitz egiten hain naiz, baino, ez dakit, liburutegiaren urrengo inbertsioa zein izango den, esperet nik ere sastraka makina bat izatea, sastraka kentzeko makina bat. Behar duzu? Ez, baino, Tarragonan dago baita, guri ez digu asko eragiten egia zan. Imaginatu. Nik lortuko dudala, Tolosan, gauzateka. Goxoa hau txokolatea goiuri. Figol pixkatea. Kompostura bat. Zuzeneko eratxai bat egiten ari gara hemen oso serio bat. Edukia eman dizuet? Bai, egia da, edukia eta drama eman dizuzu. Zezeon, txokolatea nik esan dizudan tokian eta zuk ez ez. Ez zegoen zuk esan dako tokian. Zema zentimetrotara. 10 zentimetroko distantziara? 30 bat. Iaizi alproja. Gauzateka hori gauza interesgarria da, eta zuk maize topatuko zenuke gauzateka batean, ze bilatuko zenuke? Erramientak askotan, ez? Etxean behar direnak eta ez daukazu, eta askotan erosten dezu, gero inoiz berriro ez erabiltzeko hori egia da. Alde hortatik, ez dakit baliagra ikusten dut. Baina baita ere igual gauza konkretu batzu, ez dakit eskailera luze bat, horrelako... Bai, ez dakit pentsatuko nuke, eman dezagun, egin nahi dezu grill bat, igual nik ez daukat horrelako plantxa bat txen, eta afari baterako okurritu zaita, esaten de, azte honetan hartuko dut plantxa hori, etxan egiteko, ez dakit langostino da plantxa. Zan nahi de, segurazkik azten bagara pentsatzen, badaude gauzak... beharrezko puntuala daukatenak, ez? Gauza, emaik beti pentsatzen du, gauza goxoetan. Zukaldari fina. Ondo da eneko, interesgarria. Orain, bigarren albiste bat ekarri dut, eta hau da, Maurizio Cattelan artistaren urrezko komuna, 12,2 milioi dolarretan saldu da enkante batean. Zenbat? 12,1 milioi dolar, urrezko komuna. Ni artearen bildumagileen mundu honetan galdu egiten naiz. Entzuten ditu zenbaki horiek eta egia da, kopuru batetik aurrea dena berdin eruditzen zaitez. Hau da, esan izan bazenu 5 milioi, esango nuke, buah! Esaten dituzu 12 eta esaten dut, buah! Eta esaten dituzu 23 eta buah!
Nei burura etorri zait, ez dakik gogatzen zarete txiste txarro bat, eurrezko komuna eta ze hori da. Hemen dago zure saxofoian kakainduna. Ez dakizu txiste hori. Ez dakit hori. Atzo kakainun urrezko komun batean, eta patxi hemen dago zure saxofoian kakainzuna. Jode, ze txarra. Bai, gaur txiste txarren eguna da. Bueno, lehenakoa nahiko nahi izan da, lehen bat hona egin du. Komuna gainera ikusten ari naiz eta da pixkat itxusia. Bai, pixkat zarkitua, ez da? Eta bakigu nork erosi duen? Estatu Batuetako marka ospetsu batek. Marka ospetsua zein den, ez dakigu oraindik. Saltzailea, ez dakit nola oskatzen den, Sotheby's, goiuri, mitiko. Sotheby's. Enkante etxola ondia. Izan da, eta 12,1 milioi euro. Bai, Amerika izena du gainea, ez dakit artelan, komunak Amerika izena jarri diote, komunari. Eta, enkante horretan, katalanen munduan ezaguna eginda, polemika sortzeagatikan arte munduan gehien bat. Eta esaterako, platano bat orman itxasita aurkeztu izanagatikan besteak beste, egin zan polemikoa pertsona hau. 2016an antzeko komun bat Guggenheim Museoan erakutsi zuen eta 1.000 pertsona inguruk bisitatu zuten instalazioa, komun hori antzegoen bitartean. Salduden pieza hau Steve Cohen New York Metzeko jabeta bildumazalearen azten. Eta Sotheby's egoitza berrian egonda ikusgai Manhattanen. Eta bisitari ugari ekarri ditu egunero ilarak sortuz eta gutxi gora bera 25.000 ikusletik gora bildutu ditu. Orduan, ez dakit, urrezko komunak ikusi ezakegu arrakastatxuak direla. Ni enitzakeo museo batera joango urrezko komun bat ikusteagatik. Ni ere ez, Ez zait erakargarri eruditzen, pentsatzen dut jendearen zatu, aipatu dituzun datuengatik badela, ez? Eta orduan, erosten baduzu eta museo batan jartzen balin baduzu, aian etekina aterako diozula. Baina, esan 12 milioiekin zenbat gauzateka sortu daitezke. 12 milioi dolarrekin. Ni horkeraz naiz hitzatuta, beste historia honekin. Gauzen liburutegiarekin. Ze gauzake. Horse, oso ondo inoa. Gustatu dizu? Gustatu zait. Lortu da? Bai. Venga, badago albiste gehiago? Azkena. Venga. Azkena, Goiaren pentsioa, Velázquezen soldata eta Madrilgo errege jauregiko artxibo nagusian gordetzen diren beste sekretu batzuk. Bai, ze Mikel Zabalzaren kasuaren informazioa artxibopean mantenduko du Espainiako gobernuak, baina beste informazio batzuk baditugu. Tira, esan behar nuen. Zer dio notiziak, Eneko? Velázquez, Goya, Calderón de la Barca eta La Roldana beste artista handiekin batera, Espainiako erreginen zerbitzura aritu ziren, eta euren kontratuak Madrilgo errege jauregiko artxibo nagusian gordetzen dira. Artxibo horretan erregaren dokumentazio historikoak zeintzen dira, mendeetan zehar sortutako kontratu, plano eta idatzeekin batera. Eta hemen 12,5 kilometroko lerroko dokumentazio historikoa gordetzen da, eta milaka pergamino, argazki, plano eta mapeekin batera. 12,5 kilometro. Bai. Wow. Hori bada, Bai, esan nuke. Bai, Fernando Zazpigarrenak sortu zuen 1814an eta erregetxearen dokumentuak gordetzen dira 16. mendetikan gaur egun arte. Orduan, 12 kilometro agian, hola pentsatzen jarrita ez da... Mendeko 3 kilometro dira. Bai, gutxi gora bera. Horrek izan nahi du urteko 300 metro. Bai, galdu naiz. Urteko 300 metro, hilabeteko 30 metro inguru. Bai. Eguneko metro bat. Hortxe datua. Eguneko metro bat. Hartu metroa, bida, hau da metro bat. Egunero, hauxe, eman du Espainiar erretetxearen eta erretetxea estenaren historiak. Zegeiago topa aiteki horreneko? Bai, artxibo aretotan zehar, historia zehar, erregentzat lan egiten duten pertsonen kontratu eta gutunak ikus daitezke. Adibidez, Velázquezen bidaien xietasunak, Calderonen odol garbitasunak iriak, edo Goiaren erretiro eskaera, besteak beste. Dokumentu guztiak modu antolatuan gordetzen dira, tiradera metaliko modernoetan babestuta. Ara?
dokumentuan artean ere, badaude jauregiko eta lorategiko planoak, kontabilitate agiri historikoak eta artisau zein sortzaileen kontratuak. Velázquezen kargu garrantzitsuak izan zituen Felipe Laugarrenaren zerbitzura, beraz, bere dokumentazio guztia angordetzen da. Calderonek antzerkilanak sortu zituen errege familiarentzat, beraz, dokumentazio hori guztia ere angordetzen da. La Roldanak ganbera eskultura ganbera eskultore izendapena jaso zuen, beraz, bere dokumentazio erean dago. Eta Goiak margolan eta tapiz ugari egin zituen Carlos Hirugarrena, Carlos Laugarrena eta Fernando Zazpigarrenaren karguz. Beraz, horiek ere handaude. Eta Goiaren gutunaz gain, beste artista eta sortzaileen eskari eta enkarguak ere gordetzen dira. Alanola, Zurbaran eta Mariano José de Larrarenak, besteak beste. Eta, bueno, hori gaurko ekarri duena. Ez dira makalak eta hausek gaurko gure berri xelebreak entzuleok, eneko Iturbe eta Mendi, eskerrik asko, eta zuei. Segi hemendik gure gandik gertu. Bai. Entzuleok nori jarriko dizkigu gure abestiak diskotik, Naskerren Elizondo honekin egingo ditugu hurrengo minutuak eta segituan gonbidatu gehiago hementxe gure saio honetan, gure bigarren kafe honetan.
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Baina, ondo zaude? Beti bezala nago. Zuet zaude ondo. Ez zara betikoa. Hala, ondo nahi nindutenez, baina batez ere betikoa nahi nindutenez, ingurukoak arduratu egin ziren. Gurasoek konponbide tradizionala proposatu zidaten. Aditu batekin kontaktatu zuten, 5 saiotara joan nintzen. Arnasketa diafragmentikoa, meditazioa, barne begiradak, mandalak, ez zidaten balio izan. Gaua ez da laua, laberintu bat dirudi, galdu dara. Lagunek konponbide ekintzailegoak proposatu zituzten. 2 orduko zerbait gehiago balio izan zidaten. Askatzeko behintzat, hankak askatzeko behintzat. Iparaizea, izerdia, bidezidorrak, zaldien trostak, txakurraren enbiditan isildu egin nintzen. Laguna orduan, txakurrari txistuka ari bazen ere, ni entzuten ari zela, hizketan jarraitu nezakeela. Nik orduan, entzuidazu begiekin, mesedez. Irati Bediagaren Rara liburuko pasarte honekin asko identifikatuta sentituko zarete ziurrenik. Ziur asko egoera horretan egon zaretela. Gaizki egon eta ezin jakin zerk egingo dizunon. Batzuei ondo etorriko zaie meditazioa, bestei mendi buelta. Kontua laguntza eskatzea da. Baina nola, nori, noiz. Galdera horiei erantzun bat emateko jaio zen bada bide bat. Bada bide bat 18 urtetik gorako gazteentzat entzunak sentitzeko, kezkak partekatzeko, eta edo erabakiak hartzeko premia duen edo norentzako zerbitzua da. Beti entzuteko prest daude. Barrena galdu zaigu orain arte. Eta zerbitzu hau gehiago ezagutzeko gurean dugu Beñat Benitez, bada bide bateko kidea. Egunon, Beñat, zer modu zaude? Egunon, eskerrik asko, gonbidagatik. 2 galdera egiten dizkiegu guk gure gonbidatuei bigarren kafean beti. Nik 2 egingo dizkizut eta zuk bietako bakarra erantzun behar duzu. Zuk aukeratuko duzu bietako zein erantzun. Galderak dira. Orain etorriko balitz zinema zuzendari bat eta esango balizu zure bizitzari buruzko pelikula bat egin nahi dut, baina pelikulan ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekora, soilik zure bizitzako etapa bat konta dezaket, ze etapa aukeratuko zenuke. Hori da lehenengo galdera. Eta bigarren galdera da, eta agian zailagoa, nola gustatuko litzaizuke, edo nola irudikatzen duzu, zure funerala, zure hileta. Orduan nik egin dizkizut 2 galderak, zinemarena eta funeralarena, eta orain zure esku, bietako zein erantzun. Jo, en un espero lako galdera ikan, Azteko, baino. Vale, bigarrengoakin. Jake bigarrengo kafea izan dagoen programa, bigarrengoakin jongo gara. Nere funerala ez dakit, ola funeral hitza ez asko gustatzen ez dara, baina irudikatzen dut lekua badakit. Igerren izango zen. Wow. Ez dut lurperatu izan nahi, ez dut horrelako ezer nahi, baina errautzak eta, ez dakit hori gaur egun oso legala dan errautzak botatzen unbaiten, orduan jubajo esango du, baina hortikan igerraldian, Kosta eta mendian tarteko pasarte hortan, hortxe irudikatzen dut, mendi buelta bat, esaten zenuten bezala zidako liburuko pasarte hortan, bai, gertukoak eta etorri nahi dutenak, eta bertan izatea agurra. Ze ederra benetan, eta eskerrik asko ausartzagatik galdera hori erantzutera, ze gonbidatu gehienek pelikularen aukeratzen dute, haian hiletaren kontzeptuak beldurra ematen digulako. Liburuaren pasarte aipatu duzu, irakurri dugu Irati Bediagaren Rara liburuko pasarte txiki bat, bertan aipatzen da ez, gazte batek
saio batzotara joan zela psikologarekin, ez zietela asko balio saioiek, mendira joan zela, horrek ere zerbait balio izan ziela, bueno, kontua da aipatzen genuenez, bakoitzari gauza batek egingo diola on, baino garrantzitsuena laguntza eskatzeko pauso hori ematea dela ez da bainat. Asko gustatu zait, entzuten egin zen oso adi da parte bat apxa dunkitu nahu zeanak entzudeazu begiradarekin, esaten ziren, ez da? Eta hori ze zaila dan gure kasuan oso gutxiten deu, eta bai, esaten zenun arira, azkenako laguntza eskatzea uste dugu erresa dela, edo, ez da, aholkatzen daunean behintzat, bestei errexete zaigu, baina gure kasuan, gure zerbitzuan beti argi dakau, gure gana jotzen baldin badutea paus hori emateko prest egotea, bidea egin dago dagoela, horrekin hasten dela, baina ez dela bat ere erresa ez. Aipatu duzu paus hori ematea sekulakoa dela eta guztiz ados nago. Agian gure bizitzaren momenturen batean dena ilun ikusi dugunuk ni ere egona izelako puntu horretan, badakigulako ez, paus hori ematea ze zaila den eta horregatik agian hainbeste gustatu zait badabide baten zuen webgunean kuxkuxatzen ari nintzela, garrantzia asko ematen diozuela zuk erabaki kontzeptuari. Hau da, laguntza eske datorrenaren alduntze prozesu horretan ez, ritmoak marka ditzala edo modua aukera dezala, zergatik da garrantzitsua hori zuentzat? Azkenako, ondo esatetzen duten bezala, 18 urteko pertsonekin egea tratatzen gurean, bai, 18tik gora, gizartak heldu konsideratzen gaitu eta gure erabakien kargo egiteko momentua bezala, no? Orduan, iruditzen zaigu, pertsona izatea ahalduntzen dela bidea eraiki eta gero berak jarraituko duena. Hau da, gu ez gehango bide osoan zehar beraiekin, ez da gure helburua, ez da, bakoitzak bere bidea erabaki behar du, eta hortikan pixka bat izenaren bada bide bat hori, baina bakoitzak gero jarraitzeko beti gabiltza hori alduntze hori bueltatzen. Zuekin harremanetan jartzeko hainbat modu daude, eta uste dut garrantzitsua dela azpimarratzea ez, entzuleren batek interesa edukiko balu, eta hau ere, ez dakit hasieratik horrela izan den, edo, argi izan dezuen behintzat, bide desberdinak eskaini behartzen dituztela, ze bide desente daude, WhatsAppa da bide bat, baino telefono deia ere bai, doako telefonoa, baita webguneko txata eta baita e-mail bat ere ikusten dut. Modu askotara jarri daitezke gazteak harremanetan zuekin. Bai, azkenako badabide bat 2021 urtean martxan jarri zenean, ja 4 urte, guk erabaki berrean gazteak zer nahi zuten edo nola zeharreta mota behar zuten haiei galdetzea erabaki genuen, eta talde focus group deitzen zaion ezberdinak egin ditun, eta danetan ateratzen zena zen telefonoa gaur egun ez dela erabiltzen deitzeko horrelako zerbitzuetara, baizik eta gurasoi deitzeko, agian, gazte, baina bestela oso gutxi. Eta orduan, garrantzi asko ematen zioten hori idazteari. Horregatik aurreko pasartean asko ditzen atentzioa begiekin entzun nazazu, claro, guk irakurtzen entzuten dugu gaur egun, ja. Eta irakurtze aktibo hori bideratu dugu gure erramienta nagusitakoa bezala. Azkenako hauek dira sarbideak. Gero, zerbitzua asko zabalagoa da, arreta psikologiko presentziala ere eskaintzen deu kasu batzuetan, baina sarbide ezberdinak eta gaztei moldatuak edukitzea da albidetzen duena hori. Aurreneko paus hori esaten genuna hain zaila dena, pixkatxo bat erresagoa izatea gazte bientzako. Doako zerbitzu bada, doakoa eta anonimoa, pentsatzen dut horrek ere, animatzen dituela gazteak zuekin harremanetan jartzea behintzat lehenengo pauso hori emateko, ez? Asko kezkatzen ditu gazteak kontu horrek anonimotasunaren kontuak? Gehien erabiltzen den sarbidea txata da zerbaitegatik. Hau da, gure weborrean dagoen txatortan, guri kontatatzen gaituztenean, ez zego agertzen ezerrez informaziorik
Algoritmoak eragitzen du hitz bat, kode bat, eta horrekin egiten du lan. Eta gehien erabiltzen da zerbaitegatik. Gaur egun, ikerketek eta pixkat erakusten dute, ze antxetate maila ematen dien deitzeak, ahotsa jartzeak, improvisatzeak, ezta? Ardura hartzeak hitzetaz, eta eroso gaude, bai, txatean eta WhatsAppean. Duela 4 urte sortu zenuten, bada bide bat, baina esperientzia luze bat badago atzetik, ez? Itxaropenaren telefonoaren aterkipean edo koka dezakegu proiektu hau eta horrek bai urte luzeko esperientzia duela. Hori da. Gipuzkoako itxaropen telefonoak 37 urte daramatza zerbitzu hori eskaintzen, eta orduan pixka da aprobetxatu gara jakituria hortaz. Azkenak urte asko telefonoz bidez entzuna sentiarazten pertsonei, doako arreta bat ematen, baita ere voluntariotza eta konexioa sustatzen, Gipuzkoako itxaropen telefonoa hartzen dutenak, eta bada bide baten txataren bestaldean daudenak, pertsona voluntarioa dira. Bada bide baten kasuan, inkluso gazteak kasu askotan, formakuntza bat jasotzen dutena gurekin, baina ez daukate zertan izan profesionalak edo zertako. Gure helburutako bat azkenean voluntariotza sustatze honekin da bakardadearen kontrako lehia hortan konexioa sustatzea. Eta askotan esate genuna gaizki nagoenean edo iluntasun guztian nagoenean kostatzen zaideitzea, hori baina lehenago ere ez da sustatzen kontaktatzea. Konexio hori eukitzeko, bakarrik ez sentitzeko, norbaitekin hitz egiteko behar duzunataz. Bakardadea aipatu duzu, nabaritu duzue gazteak, gaur egungo gazteak orain lehen baino bakartiago sentitzen direla? Ikerkete pixkat hori erakusten dute, ez da gaur egun bai galdetzen hasi galako ere bai, irutze zait foko hor jartzen. Arretei dagokionez, igual, Gipuzkoako itxaropen telefonoan bai dela problematika nagusienetako bat bakardadea, baina, klaro, bakardade bezala etiketa hori jartzea dei batei edo tentzio batei, bakardade bakarrik oso zaila da, ze bakardadeak dana zeharkatzen du. Edozein problematika okertzen duen zerbait da, bakarrik bizitzea egoera hori. Gaztean kasuan bakardadea, como tal, ez da askotan ateratzen zentrala bezala, baina aiteten dutenean antxetate egoerataz, edo hau izin diot inorri kontatu, edo egoera hau partekatzen dut eta naiz entzuna sentitzen orduan baztertzen naiz. Hori dana entzutean, atzean bakardadea dago, baina hori zeharka, ezta? Asko gustatu zaite aipatu duzula orain hasi garela galdetzen, agian ez? Hemen ere sekulako aldaketa eduki du gizarteak kontu hauekin, antxetateari buruz dagoen kontzientziazioarekin, depresioarekin dagoen kontzientziazioarekin, nik gogoan dut arreta psikologo bila hasi nintzenean, nire psikologoaren bulegoan itxaron zerrenda zegoen, eta nire herriko emakumearen etxean aholkularitza psikologikoa eskaintzen duen zerbitzuak ere itxaron zerrenda dauka, eta gerora horrengatik galdetu nion nire psikologoari eta esan zidan ezagitzen bat urtez duela ezagitzen bat urte iriki zutela kontsulta eta itxaron zerrenda duela urte gutxitako kontua dela. Beraiek ez dutela inoiz horren besteko beharra sentitu eta bueno, aipatzen zuten orain bagian tabuak edo eraisten ari direla, ez? Beharra beti egon dela, baina orain tabuak eraisten ari direla eta jendeak laguntza gehiago eskatzen duela. Sentitzen duzu zuek hori ere bai, pixka bat osasun mentalarekiko mito edo tabu horiei aurre egiten hasi garela? Hori gaztei, guk askotan lanbide heziketan gehien bat lantegiak egiten ditugu ongizate emozionalaren eta osasun mentalari buruz hitz egiten, eta beraiei luzatzen dion galderatako bat justu hori da. Ea beraiek gusten duten gizartean mito horiek edo alde batera uzten ari dela, eta sentsazioa da baietz. Pixkat aldatzen ari dela perspektiba eta jadetzegula hainbeste kostatzen, ezta? Psikologoaren gana joate hori edo laguntza profesionala bilatze hori, edo inkluso onartzea
ba ni laguntza profesionala jasotzen nabil. Gure zerbitutik batutan hori, kezka puntu batekin egorai ikusten dugu. Hau da, ezin dugu erori ez da ere bizitza psikopatologizatze hortan, ezta? Gaur egun asko hitz egiten da, esan desun bezala antxietateaz, depresioataz, eta joe, askotan, ba, horiek etiketa diagnostikoa dira azkenean, ezta? Ba, checklist moduko bat, baina profesionalentzako. Gero zu hola altzara sentitu, edo horietan sartu edo ez, baina horren atzean dagoena ez da izen hori bakarrik, asko gauza askoz gehiago dira, eta batzutan bai igual da, no? Sentsazioa izen aldeula, beste gauza asko gale usten alde batean, eta horiek sustatzea dela berez garrantzizkoa. Balen esaten nuna, konexio soziala, sareak izatea, ez dakit, ba, gertutasuneko dendak eta horrelako gauzak ere bai, ba, zeharka beti oso inpaktu txikiarekin, ulertzen dut neurtzea ere oso zaila dela, baina oso garrantzizkoa dira, gero egiten denon osasun mentalan irakurketa hortan. Ze osasun mentala ez da bakarrikan buruan gertatzen zaiguna, ez da gure burua gorputz batean dago eta gure gorputza gizarte batean bizi da, eta gizarte hori soziala da definizioz, eta inpaktu badauka, gure inguruak ere bai guregan. Orduan, begira zabaltzen saiatu berregala irutzen zait, ze psikologo profesional baten gana jutea, no? Edo kanpaina asko ikusten ditugunak psikologo gehiago eskatzarena, ondo dago, zilegi da eskatzea, eta unibertsala izan beharko luke, zerbitzak, baina dena ez da, arreta profesionala. Jo, super interesgarri, Osea, ez dakit, azkenean bakardadearen kontzeptu hori, edo faktore hori, ez badegu hitz egiten gure lagunekin, eta resumen aiten badegu 10 minutu batean egoten garenean lagunekin, gertuko komertzioetara isten ari, ez dakit, ja Amazonetik erasten badegu, eta ez badaukagu gertutasun hori, eta hainbeste gertuko pertsonak, ez badaude gure inguruan, noski joko dezakegula profesionalen gana, eta horren atzean, jo, ez dakit, baina zerbait behidatzeko daukagu, ez? Bai, guk duela gutxi jarri dugun, duela gutxi urte bete da, proiektu berri bat hasi genuen, Maitaro izenekoa, dela osakidetzarekin eta hezkuntza sailarekin dankidetzan, Gipuzkoako itxaropen telefonotik, ingenuna da, Donostiko ospitalean, 2. plantan dauden pertsonak, hau da, epe luzean edo ertainean ingresatuta daudenak, ba, operazio batetik rekuperatzeko edo dena delakoa, claro, horrelako epeetan, ospitale batean gainera, askotan momentu asko daude pertsona naiz eta familia eduki, lagunak eduki, inguruko langileak, ba bakarrik sentitu aldirenak, ezta? Eta okurtu egun, ba guk voluntariotzarekin eta entzutearekin dakagun esperientziarekin, algen ditula gazteak pixkat formatu, voluntarioak, eta jutea ospitalera akonpainamendu presentzial txiki egitera. Hau da, ez da inolako terapiarik ez ezer, da pertsona gazte bat, ba jaso duena formakuntza pixkat nola tratatu eta zer esan da zerrez pixkat jakiteko, juten dena astean behin hitzeitea pertsona batekin eta binkulo hori, ezta? Sustatzera. Eta sekulako arrakasta ikutzen nahi da. Eta behira ze berez kontzeptu simplea dela, ezta? Konexioa eta gerturatzea. Ze polita, ze proiektu polita burura etorri zait, ospitaleetan gainera orduek minutu gehiago dituztela, luzeagoak egiten direla orduak eta akonpainamentua, ba, ze garrantzitsua denez, ez soilik ospitaleetan, baina agian bai bereziki horrelako egoera batean. Jo, ze ederra egiten duzuen lana, eta hortik jarraituta galdetu nahi nuke, ze kuriositatea daukat, zuek laguntzen eta entzuten aritzen zarete, eta galdera da, ea hartzen duzuen tartea, zuei norbaitek entzuteko, edo nora jotzen duzuen behintzat zuek behar duzunean hitz egin eta barrenak ustu. Bai, noski. Hortan, elkarte txiki bagea, zentzu hortan. Bai, 3-4 langile gea, zean arabera, oda, lankargaren arabera, jaizten da igotzen da hori, baina voluntario pila dazkau, 30 inguru. Orduan, zaintza ezinbestekoa da. Bai, kanpora egiten deuna, ez da, baina bai elkartean barnean, ze voluntarioak orokorrean Gipuzkoako itxaropen telefonoan media 6 urte izaten da, geratzen direnak hemen. Orduan, epe hortan mantentzeko entzuten eta bizituzten egoera bizitzen, zaintza ezinbestekoa da.
Eta gure artean bai hori egunero aplikatzen daun hemen. Bai. Voluntario talde potentea aipatu duzu. Egingo diegu deia entzulei voluntario gisa izena eman dezaten, edo voluntario kupoa beteta daukazute? Inoiz ez da betetzen hori, baina bai, esan bezala ez da, elkarte txiki batek erritmo batzuk exigitzen ditu, eta formakuntza prozesuak ez dira motzak 3-4 hilabeteko formakuntza prozesu bat egin behar dutena, teoriko praktikoa, baina bai, alditu bideratu Gipuzkoako Itxaropen telefonoan web orrian, hor dago kontaktua, bai, git.eus da, git.eus, web orria, eta bertan dago informazio guztia nola kontaktatu, zertan datzan, bai gazteen zerbitzuak bada bide batek, bai albaindu dena 30 urtetik gorako pertsonentzako zerbitzua. Hortxe gure entzulei proposamena, hortxe daukazu informazioa voluntario lanetan interesa balin baduzue, eta gure partetik eskertzea besterik ez egiten duzuen lana, eta eskertzea tartetxo bat hartzeagatik gurekin egoteko. Gainera, gauza bat esango dizut, ukitu oso interesgarria iruditu zait, zure atzean telefono bat ikusten ari garela, Eta ematen dio, borobiltzen du gaia nolabait. Bai, kuadro hori, hemen zion bulegoan hasi baino lehenago, eta earki joa, lehegi esan, telefon hori mantentzea, klasiko hori, gaur egun ja ez duen erabiltzen ezertako, dekoratzeko garrikan. Eskerrik asko beina, eta aipatu dugu, informazio gehiago nahi balin badu gure, entzule orori zuzenduta, badabidebat.eus webgunean dena topatuko duzue, bai harremanetan jartzeko moduak, baita informazio gehiago ere, eta animatu nahi ditugu gure entzuleak kuskusi atzera behintzat webgunea eta ikustera zer dagoen, eta agian laguntza behar balin badute, hor topatuko dutela jakiteak, horrek ere lasaitua ematen digu gizarte bezala. Eskerrik asko Beñat, esan bezala. Eskerrik asko zuei espazio emateagatikan. Agur. Keep calm and bigarren kafea. Entzulio goizeko 11:52 minutu, parean elkartearen, feminismo ardatztuen elkartearen duela 2 eguneko azaroaren 25ean kaleratu zuten, eta hala ez bazan, ipuin hausnarkor batekin, egingo ditugu hurrengo minutuak, eta gero, hemen narrazioaren, ahoskotasunaren eta ipuinen inguruan asko dakien Mai Gorostiaga Pozo gurekin duguela baliatutan, minututxo batzuk behintzat izango ditugu, honen inguruan hausnartzeko. Kaixo, horrera. Zumo zaudete? Ongi. Egingo dugu antzerki txikitxo bat, eta gero galdera batzuk egingo dizkizuegu. Kaixo? Kaixo. Badakizuen nor nahi zen ni? Txanogorritxu. Bai. Ipuinetako txanogorritxua naiz. Eta baso hau, egunero zeharkatzen dut amonaren etzera joateko. Hemen denetarik topatzen dut. Perretxikoak, loreak, berriro berandu egin zait. Eta amonak eskatuko da laizter ez banaiz iristen bere etzera. Gero arte! Agur. Ederra naiz. Askarra. Sexia. Hau bai, otxoka txarroa. Haze bikote. Aizue, zuek nire kolegak zarete. Eman mostekoa. Zuen laguntza behar dut. Orain dator, Txanogorritxu nirekin topo egiten duen estena zoragarri hori. Baina badakizu ezer gertatzen den. Dagoeneko Txanogorritxuk nire taktika guztiak ezagutzen dituela. Eta noski, badaki engainatu egin behar dudala. Baina zuek, esaten badiozue biderik laburrena hori dela, sinestu egingo du. Lagunduko didazue? Bai.
Ei, uste dut badatorrela. Banoa izkutatzera. Kaixo, Pampoxori. Kaixo? Jakin aldaiteke nora zoazen zu bakarrik. Ordu hauetan, basotik? Amonaren etzera noa? Utziko aldiazu pasatzen mesedez? Noski, pasa. Aizu Txanogorritxu gauzatxo bat. Amonaren etxera joateko biderik laburrena, hori da. Seguro. Bai. Ez dakit nik. Bai, nik ezagutzen dut bidea. Zein da Amonaren etxera joateko biderik laburrena? Hori. Joan naiz eta hortik motzagoa da. Nik uste dut hobeto dela hortik. Luzeagoa da, baina uste dut dela ez dela hain arriskutsua. Gainera zer? Nire harreta deitzeko soineko motz eta gorri hori jantzi duzu? Nik begiratzeko? Nik jateko! Ez da egia! Orduan jakin aldaiteke zergaitik zauden zu bakarrik hemen basoan ordu hauetan? Nahikoa da. Banoa ipuinetik. Nola basoaz ipuinetik? Badakiz zer gertatuko den. 350 urte dira ipuin bera kontatzen degula. Eta egunero, otxoak jaten zaiatzen nau. Txanogorritxu, ipuina horrela da, etorri ona! Ipuina horrela da? Eta ala ez bazan? Nola ala ez bazan? Ni Txanogorritxu gabe ez naiz ezer. Zer egin dezakegu Txanogorritxu ipuinera itzul dadin? Ondo tratatu. Pakean utzi jozu. Aldatu paperak. Ipuina aldatu daiteke. Ipuina aldatu. Aizue. Arrapatu. Aizu, zu nire kolega zara. Ez. Normal alda neska bat bakarrik ibiltzea ordu hauetan kalean. Neskala motila, ber. Ne badu joan bere amonaren etxera. Izan beharko luke. Zergatik ez. Lasa ibili beharko nuke nahi dudan bidean eta nahi dudan orduan. Ez nuke beldurrik izan behar. Ezta? Ez. Arrazoia du Txanogorritxuk? Bai. Benetako bizitzan, nor da Txanogorritxu? Neskak. Emakumeak. Emakumeak. Nor da benetako bizitzan, Otxoa? Gehiengotan gizona. Kaso gehienetan gizona. Noizbait beldurra sentitu duzue? Bai. Bai, pilo bat. Bai. Nik ez. Bai. Normalean ez. Konturatu altzineten noizbait Txanogorritxuren ipuinaren atzean gordetzen den mezuaz. Ez, inoiz. Txikizan galdetu nion amari zergatik otxoak molestatu behar zuen Txanogorritxu. Pelikula guztietan beti, ez guztietan, normalean gertatzen da hori. Eta beti la biktima da neska. Normalean, printzipeak salbatzen du printzesa. Estereotipoak aldatuko nituzkenik, zeren beti da emakumea zerbait uzten duela gizonarengatik. Neskek ez sentitzea beldur gehiago kaletan, ze da bizizaren tokia eta bizizaren tokian ezin duzu beldurra pasa. Inon, pero gutxiago bizizaren tokian. Berdin duela neska da mutila izan, beti joan barzarela lasai. Nahi duzun tokitik. Maskarak kenduko dut orduan? Bai. Guztia. Bizizaren tokien, ez zenuke beldurrik pasa behar. Bueno, ez bizizaren tokien eta ez inun. Ze indartsua ipuina, nire oso sunkigarria egiten zait. 3 aldiz ikusi dut jada, lehengoan jaso nuenetik. Eta 3etan sentitu dut, barrenak asko astintzen zaizkidala. Baina esperantza puntu bat ere transmititzen duela. Askotan ikusten dugu ez, gure gazteak, hainbat genero kontuekin deskonektatu xamar ote dauden, edo sentsazio horiek ote ditugun, eta niri oso impactante egin zein. Aipatu nahi dut, entzun duguna, dela lagin bat, patata tropikal antzerki laborategiak, obra hau eskaintzen du, tailerrak egiten du mekin, gaztekin, erabekin, eta bukaeran gero prozesu bat formatibo beraiekin, izugarrizko lana dago horren atzetik, badira urte pare bat gai hau lantzen beraiekin, beste ikuskizunak ere baituzte, patata tropikalaren lana izugarria, zabalduen antzerkia metodoak erabiltzen,
Eta bai, esaten duzuna. Ukigarri. Ea, parean elkarteko kideak ekarritzak egun gurera, eta Maik ere akaso zapalduen antzerkiaren inguruan hausnarketa sakonago bat ere ekarri ezaguken, ze oso gai interesgarria da eta ondo ezagutzen duzuena. Nik 12ak jotzear daude, eta gauza bat aipatu nahi dizut inigo, hau zapore oso goxoarekin amaitzeko. Ados. Feroz sarien nominazioak izendapenak esaten ari dira oraintxe bertan, zuzenean, eta taldeko aktore onenaren sarirako izendatu dute Candido Uranga Maspalomasen gatik. Hain justu aste honetan aipatu duguna. Esan eta esan nabile, pelikula ikusi nuenetik Candidoren paper hori ze ona zen, Pozten gara asko Candido Urangaren gatik, egia esan, aspaldi ez du aitzakiarik topatu Candido Uranga gurean izateko, baina Maspalomasetik esan da bezala ibili gara, esan eta esan, bere lana ikaragarria zela, eta Feroz sarietarako izendapen honek ere, bai ezatzen du hori eta ematen digu poza, hasi que akaso, eta ilusio asko egiten digu, hasi que akaso hori ere izan daiteke, aitzakia Candido Urangarekin tartetxo bat hartu, eta gian gero sozidadean bazkaritxo bat egiteko. Botako digu Candido Urangari gonbidapen hori, orain agur esateko ordua iritsi zaigu, eta besterik gabe Mai Gorostiaga Pozo, datorren ostegunera arte. Placer bat. Goiurez Izarandia, bihar arte. Bihar arte. Entzuleo, gu bagoa Olatz Salvadorren zure egia kantu honen azken segunduekin, bihar arte. Keep calm and bigarren kafea.